Egoera honen aurrean, inoiz baino beharrezkoagoa ikusten dugu kaleko mobilizaziori eustea, eta aldi berean instituzioetan lan egitea, emakumeen eskubide politikoak, ekonomikoak eta sozialak bermatzeko. Martxoaren 8an, beraz, hitzordu garrantzitsua daukagu Euskal Herriko kaleetan, eta mugimendu feministak martxoaren 8erako deitutako mobilizazioekin bat egiten dugu Euskal Herria Bildun. Kalean egongo gara, milaka feministekin batera, gure egunerokoan eragina duten politika ekonomiko, sozial eta kulturaletan aldaketa sakonak aldarrikatzeko. Eta jendarte hau, sostengatzen duten zaintzaren garrantzia ikustarazteko greba egiten. Berdintasunan oinarritutako jendarte eredu justu eta aurrerakoia eraikitzeko lanean ari den indar politiko bezala, sinetsita gaude mugimendu sozialekin batera elkarlanean jardun behar dugula.